Udonoko lotuneko biribilgunetik Getzorako norantzkoan irailaren 16 arte ostirala gaueko 10 goizeko 6 arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Geroz eta agerikoagoa da Euskal Herriak bizi duen lehorte egoera. Nahikoa da inguruko soro, larre edo ibaiei begiratzearen neurriaz jabetzeko. Eta Europako herrialde askotan egoera oso antzekoa izaten ari da azken hilabeteotan. Hamarkada luzez ikusten ez diren irudiak erakutsi dizkigu Urreskasia kontinenteko ibai nagusietan. Izan ere, udarik beroena izan da hau Europan, bai abuztuan, bai urtaro osoan ekainetik hasita. Arazoa ordea barkatu nahiko orokorra da eta leku askotara edatzen ari da idortea ipar hemisferioan batez ere. Hala idortean segitzen du Euskal Herriak, Nafarroan batik bat eta ondorioak gero eta sakonagoak dira nabarmen. Besteak beste muturrekoa da esako urtegiaren egoera, prezipitaziorik izanez eta uzten ari da aspaldian. Eta ez da izan arindurik. Gaur egun presaren 16% dago beteta. Gabon, zeruari begira dabiltza abeltzain eta nekazariak, euria noiz botako zain, muturrekoa da egoera leku askotan, eta gurean adibide da ere Karrantza, izan ere udalerriak egunero 200.000 litro ur jasoko ditu aurrerantzean Kantabriatik iritsitako kamioitan. Eta Bizkaian lehorteari aurre egitea eta edateko ura bermatzea helburu, bada beste neurririk hain zuzen Busturialdeko zenbait udalerrik, asteak daramatzate jasotzen ura Bermeoko portuan dagoen itsasontzi batetik. Adibideok horrela, kezka nagusia da eta laster itzuliko gara lehorten bueltako berri gehiagorekin artean, baina bada aipatzeko beste lerrobururik. Norvegiako Starcraft multinazionalak Euskal Herrian egingo dituen 2 parke eolikoen proiektuak aurkeztu dizkio Eusko Jaurlaritzako lehendakariari Inigo Urkulluri iragarri dutenez 2027 izango dira martxan. Hala, bere udalerrian parke eoliko bat eraikitzeko erakutsitako borondatea aritu da gaur Nagore Alkorta Azpeitiako alkatea. Begionez ikusi du proiektua eta iragarri du herri batzarra deituko dutela eta bertan izango dela parke eolikoa eraiki nahi duen enpresa. Gai honetaz informazio oso baten zabaltzeko batzar iriki bat egingo deula, eta batzar iriki horretara gonbidadula enpresa sustatzaile, Starcraft, proiektu inguruko xehetasun gehiago emateko. Dakigun informazioatik, proiektu ingurun bai 2 elementu berritzaile asaltzen direla eta azpimarro nahi ditugula. Alde batetik, proiektu enpresa sustatzaile Norvegiako enpresa publikoa dela, eta bestetik eta guretzako garrantzitsu dela, lehenengo gozez energien mundun hitzeiten dela energien sozializazioz, energien demokratizazio batetaz eta nola ez lankidetza batez. Starcraftek aurkeztu duen proiektu hortan nolabait bide bat irekita uzten du parte hartzea, hau da herritarrak, herriko enpresak eta erakunde publikoek proiektu honetan parte hartzeko. Gai zaldatuta arnaz apur bat eman du inflazioak abuztuan, baina ez prezioen igoerak eragindako itolarri arintzeko adina. 3 hilabetez gora egin ondoren 2,10 jaitsi da urte arteko inflazioa. Euskal Herrian 10,5%raino INE Espainiako estatistika erakundearen arabera. Neurri oso handi batean erregaien merkatzeari zor zaio jaitsiera, hala ere hor bukatzen dira berri onak. Izan ere etxeko gastuen eta elikagaien prezioen gorakadak ez duetenik. Arkaitz Artizar, Komisiones Obreras sindikatuko kideak heldu dio gurean gaiari. Kalkulun arabera, estatu mailan 15-16 milioi langile daude oraindik beraien lan baldintzak eguneratu gabe. Euskal Autonomia Erkidegora jotzen badugu, zifra hori eren batean edo kokatuko genuke. Eguneko lan harremanen kontseiluan datun arabera, azkeneko datuk ekainekok dira, eta horren arabera Euskal Autonomia Erkidegoko langileen 30% dauzka bere lan baldintzak eguneratuta. Horrek esan nahi du, 75 baino gehiago, 78 eguneratzeko dauzkala. Orduan, horrek erosa almenan izugarrizko inpakto zuzena dauke.
Eta KPIa izpide, ELA sindikatuak ez du sinatuko KPIaren araberako soldata igoera bermatzen ez duen lan itunik. Mitxel Lakuntza idazkari nagusiak negoziazioak nahita blokeatzea egotzi dio Confebaski eta erosteko ahalmena bermatzen ez duten eskaintzak egitea. Jarrera bera izatea leporatu dio Jaurlaritzari. Zein daiteke ziurgabetasunari buruz, baina datu objektiboa da enpresek inoizko etekinak lortzen ari direla. Inoizko etekin altuenak irabazten dira gaur egun. Hori da errealitatea. Izkutatu nahi den errealitatea. Bestaldetik, Errioxako eta Arabako mahastien arteko gatazka okerrera joan da. Errioxako kontseiluak iragarri du upategien eta baita mahastien esklusibotasuna exigituko dutela. Horren inguruan, Arabako diputatu nagusiak Ramiro Gonzálezek salatu du kontseiluak Arabako mahastiak zigilua oztopatu nahi duela. No parece que esta medida que van a aprobar la vayan a aplicar a la denominación cava, sino que es una medida exclusivamente restrictiva que pretende desanimar a aquellos que quieran incorporarse a la denominación viñedos de Álava. Eta Arabako Errioxako mahatz bilketaren festak 27. aldia izango du igande honetan. Lantziegon Araban dastaketak, dantza, pilota partidak, aurrentzako jarduerak eta poua nahien pregoia izango dira bertan besteak beste. Asunción Quintana, nekazaritzako foru zuzendariak, mahatz zain guztien lana azpimarratu nahi izan du festaren aurkezpen ekitaldian. Esta localidad de Rioja Alavesa, que se va a convertir este domingo en su mayor escaparate para nuestros vinos y sobre todo para nuestros trabajos o el trabajo, para poner en valor el trabajo de nuestros viticultores, de nuestras viticultoras y de los bodegueros del sector. Hizkuntzaren bueltako helduta berriz, Eusko Jaurlaritzak 103 milioi euro bideratu ditu euskaltegien finantziaziora datozen 3 ikasturteetan. Bingen Zupiria hizkuntza politiken sailburuak egin du gaur aberen matrikulazio kanpainaren aurkezpena. Aurten, doakotasunaren bidean beste pausu bat emango dugu, eta hau izango da ikasturte honek izango duen elementu berrietako bat, eta da, 30 urtez beherakoei ze bat ikasketak egiteko aukera ere doan izatea emango diegu. Apustu hau da pertsonarik gazteenen alde eta pertsonarik gazteenen formakuntzaren eta trebakuntzaren alde, beraien formazioan hizkuntzen ezagutzak, baina bereziki euskararen ezagutzak izan dezakeen garrantziagatik. Eta aurtengo zinemaldiak izango dituen 600 emanaldiak, banan-banan aztertu ditu pantailak euskaraz, ekimenak. Azaleratutako datuak ordea gordin bezain kezkagarriak dira kulturrekimenaren ustetan. Datuen arabera, 573 emanalditik, jatorrizko bertsioa euskaraz 5 emanaldik izango dute, eta elebidun edota hirueledunak direnak beste 11 izango dira. Euskarazko aspidatziak izango dituzten saioak berriz 37. Eta euskara bikoiztuta aurrentzako 5 saio egongo dira. Hau da, orotara emanaldien 10,1 izango da euskaraz, eleanitza edo euskarara aspidatzita. Datuak horrela kezkaturik, ikusentzunezkoetan euskararen presentzia aldarrikatzeko elkarretaratzea deitu du pantailak euskarazek zinemaldiaren inaugurazio ekitaldiaren une berean. Hori da, ostiralean, 7:00 zinemaldia Euskal Herrian ospatzen den ikusentzunezkoetako zita nagusia da. Bere inaugurazio ekitaldira Euskal Herriko eta Espainiar Estatuko kulturarloko arduradun nagusiak etortzen dira. Eta hau dela eta aprobetxatu dugu kontzentrazio bat deitzeko, pantailak euskeraz gure eskubidea lelopean, orokorrean ez bakarrik zinemaldian, baizik eta zinemetan, telebistan eta plataformetan euskerak duen egoera kaskarraren aurrean protesta egiteko eta erakundeei egoera aldatzeko pausoak eskatzeko. Eguneko lerroburuak horrela heldu diezaiogun egunak utzi digun argazkiari, geroz eta agerikoagoa da Euskal Herriak bizi duen lehorte egoera. Nahikoa da inguruko soro, larre edota ibaiei begiratzearen neurriaz jabetzeko, eta Europako herrialde askotan egoera oso antzekoa izaten ari da azken hilabeteotan. Hala, lehortei begira Udane Arbeo lankideak azalduko dizkigu jarraian azken egunotan argitaratu diren datuak.
Lehortea gogorrak ari dira izaten esaterako Karrantza hornitzen duten. 2 urtegiak une kritikoan aurkitzen dira, alegia Zerroja eta Largaineda urtegiak 134an eta 113an daude une honetan. Urrenez eta hori hala, egunero gaurtik hasita 200.000 litro ur jasoko ditu Kantabriatik iritsitako kamioietan. Bestalde, Nafarroara begira Esako urtegia ere une kritikoan aurkitzen da, 116an dago beteta oraintxe bertan eta adierazi dute 50 hektometro kubiko ur baino gutxiago izan ez gero, eten egingo dutela eta 74 hektometro kubiko daude une honetan. Bertatik hornitzen du bardeak eta beraz, larrialdi arriskuan jarraitzen du une honetan. Maiatzatik honako prezipitazio eskaseko hilabeteek ondorio kezkagarriak utzi dituzte foru komunitatean. Nafarroako urtegi garrantzitsuenak Aiotz, Eugi, Itoitz eta Esa, alegia ez dira beren edukieraren 30 biltzera iritsi. Laurak lurraldean bildutako ur edukiera osoaren 82 osatzen dute. Baina dudarik gabe Esako urtegia da gehien kezkatzen duenak. Izan ere momentu honetan presaren 16% besterik ez dago beteta. Hala eta guztiz ere lasaitasun mezua zabaldu nahi du berriz ere Euroko Konfederazio Hidrografikoak. Argitu du oraingoz ez dela arazorik izango ur hornidurarekin. Baina ohartarazi egin zuten ere euririk egin ezean eten egin beharko zutela Bardeako ureztatze sistema. Horretarako muga bat ezarri dute, presak gutxienez 50 hektometro kubiko ur behar ditu. Gauzak horrela gaur egun Esako urtegiak 74 hektometro ur besterik ez ditu. Bardeako ureztatze kanpaina eteteak Zangoza, Kaseda, Esa, Melida eta Kaparrosoko nekazarei eraginen lieke modu zuzenean. Gaur gurean izan ditugu Alaitz Argandoña eta Jon Ansa solaskideak eta azkenaldian Lehorteek utzi dizkiguten irudiei buruz aritu dira. Klima aldaketa hor daukagula eta argi dago, baina bebai berriro ere instituzioek gizarteen gainean jartzen dute ardura, hori kontsumo murriztu behar dugula esaten digute, eta ezin dugu ahaztu energia enpresak ustu egin zituzten pantanoak, urtegiak, energia dinot jartzeko badiru mordoa ateratzeko, gero bebai kontutan eduki behar dugu nolako, nora joaten den dagoen ura, nik uste dute turismoa hor daukagu, azken finean turista bat, pertsona bat baino, bikoitza baino gehiago erabiltzen du ura, eta orduan nik uste dute hori bebai kontutan eduki behar dugula, eta gero azken aldiotan gertatzen ari dena, nik uste dut ura privatizatu egiten ari dela, hor daukagu bai Euskal Herrian Busturialdean gertatu dena eta dana delakoa, baina bai mundu mailan Nesle zuzendariak esan zuena ura ez dela eskubide bat, baizik eta hori daukatela eskubide oso haiek privatizatzeko, eta nik uste dut hor dagoela arriskua, ezta? Nik uste dute gaur egun badauze estatu batzuk non importatzen duten ura eta esportatzen duten ura, eta badakigu zer gertatzen den, olako gauzak gertatzen direnean, energiarekin gertatu den bezala, guda bat sortu dela, eta nik uste dut urarekin gauza bera gertatuko dela, eta hori kezkagarria da. Aipatu legez uda lehorra izan da, eta lehorteak izugarrizko eragina izan du lehen sektorean. Halere, klima zikuaren eraginez, gatzaren ekoizpenak gora egin du azken hilabetetan, eta ainanako gatz haranean inoiz baino lehenago bildu dute beharrezko kopuru guztia. Uda lehorra izan da eta lehorteak izugarrizko eragina izan du lehen sektorean. Hala baina, gatzaren ekoizpenak gora egin du. Ainanako gatzaranak 5.500 larrain ditu, baina ez dira guztiak erabiltzen, hainbeste gatz ez delako behar. Bertan, gatzaranan 40-50 langile daude eta udaberritik udaren amaierar arte gatza jasotzen dute. Aurten inoiz baino lehenago bildu dute ekoiztu behar duten kopurua. Aurten aurreratu da pizkaut gatza, zeren eta eguzkia oso gogor etorri izan udan, eta azkenean uztailaren azken egunetan iaia eduki genuen eginda uzta,
baina gero abuztuan eta iraila arte egiten dugu hori, hartzen dugu erak, egiten dugu mantentzeko zerak eta hori. Uda berrian hasten da gatza ekoizteko sasoia eta irailaren amaieran larrainak uztu behar dira. Gatza biltzea oso prozesu azkarra da. Putzuetan betetzen dugu eta putzuetatik gero botatzen dugu eratara trabuketeri esker, ze holan hartzen dugu trabuketea, hartzen dugula ura eta pizkau botatzen dugu eta betetzen dugu erak, larrainak. Orduan, uzten dugu holan, ze dauka gutxi gora bera 2-4 zentimetroko ura, eta uzten dugu. Eta lehenengo azala, hemen ikusten dela, haizeari esker eta eguzkiari esker, ateratzen dira eskatak, edo loreak, gatz loreak. Hor, hartzen dugu gatz loreak, eta gordetzen dugu. Horiek super espezialak dira. Eta gero, uzten dugu beste gatza, ze beko larrainan geratzen da gatza, eta gatza hau pizkau itxatzita dauz. Orduan hartzen dugu gure erremintak, adibidez hau, eta hasten gea biltzen, holan, pizkak, ikusten dala, nola hartzen dugu, eta horrela hori egiteko. Orduan, piloa geratzen da hemen, hau egiteko irauten du 2 egun gutxi gora bera. Eta gero, hemendik hartzen dugu txaron honekin, eta botatzen dugu biltegira gordetzeko, irailar arte. Añanako gatzaranak 2 milioiko finantzaketa jasoko du Next Generation funtzetatik, konexioak hobetu eta digitalizazioaren aurrera pausoak emateko. Aurre ikusitako esku hartzen artean, inguruko ibilbideen egokitzapena eta baliabide turistikoen zabalpena daude. Digitalizazioa, adibidez, ekoetxe bat egiteko, hori interpretazioko zerak egiteko hemen, eta hori izango da, biltegi handi horretan, ze izan zen aintzinean balneario bat. Gero gatzainana eta gezaltzainana ze dauz errepide bat erditik. Orduan diru horrekin egin behar dabe lotura eta arriskuak txikitzeko edo murrizteko. Bestaldetik eolikoak ere izpide ditugu gaur, izan ere Gipuzkoan 2 parke eoliko eraikitzeko asmoa adierazi dio Statkraft enpresa norvegiarrak bertako gobernuarena den enpresa publikoak Eusko Jaurlaritzari. Bata debagoiena bertan Eskoriatza eta Aramaio artean hori litzatekelarik handiena. Bestea berriz Urolan, Azpeitia, Errezil eta Zestoa arteko lurretan. Gauzak horrela, Nagore Alkorta Azpeitiako alkateak prentsaurrekoa egin du proiektuaz aritzeko eta bertan izan da Udane Arbe lankidea. Azpeitia, Errezil eta Zestoa artean izango da parke eolikoetako bat eta bigarren parkea Eskoriatza eta Aramaio artean kokatzea aurre ikusten da. Atzo bertan izan genuen, Euskal Herrian bertan izan genuen norvegiar enpresa eta Jaurlaritzari aurkeztu zion proiektuaren plana. Horiek ala, 2 parke hauen bidez 78.000 etxe bizitza hornitu ahalko dira. 90 milioi euroko inbertsio eginda 2 parke eoliko erekin nahi ditu Euskal Herrian Statkraft multinazional norvegiarrak eta ondo bidean 2027ko nahiko lituzke martxan. Ia 70.000 familia hornituko lituzke haize errotetatik ateratako energiak, argindarraren faktura merketuta. Baina horretarako enpresak dagoeneko aurreratu du tamainaz errota oso handiak izan beharko dutela. Itxarazen Aramaio eta Eskoriatza arteko parkean 53 megabat sortzeko haizerrota jarriko lituzkete, eta Piaspen berriz Azpeitia eta Errezil artekoan 33 megabat sortzeko beste.
Horrek zer esan nahi du? Bi parkeetan orotara 153 gigabait sortuko litzatekeela urtero inguruko herrietako ia 70.000 familia hornitzeraino. Proiektuak dagoeneko Espainiako sare elektrikoan sarbide izateko beharrezko baimenak baditu, eta datozen egunotan hasiko ditu enpresak tramiteak. Eusko Jaurlaritzarena ez ezik Espainiako gobernuaren onespena ere jasotzeko. Baina bi parke hauek eta prozesuan diren gainontzeko proiektu eolikoek erreakzio ezberdinak jaso dituzte. Jaurlaritzak eskuak luzatu dizkio proiektuari. Arantxa Tapiaren sailak adierazi du arauak eta legeak betetzen baditu proiektuak aurrera egin dezakeela. Eskoriatza eta Aramaioko udalek oraindik ez dute adierazpenik emana izan. Azpeitian aldiz, xehetasun zain daudela adierazi du alkateak. Entzun dezagun. Enpresarekin lehen harremana izan dugu, jakitun gara. Udaletan proiektuaren inguruko eskaera ofizialki aurkezten dutenean, aktibatuko dugu dagokion administrazio prozedura, eta herritarrei gardentasunez azalduko dizkigu datozkion pausoak edo urratsak. Bi parke eoliko horiek eraikiko balira Euskal Autonomia Erkidegoan 7 parke eoliko izango lirateke guztira martxan, baina beste horren beste egiteko prozesuan dira. Norvegiako enpresak egin nahi duen inbertsioari buruz galdetuta, Arantxa Tapia ingurumeneko sailburuak nabarmendu du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ez dagoela baliabide naturalik halako enpresa publiko bat izateko. Erabaki batzuk hartuta daude, eta bain transizioan ari gara, eta mekanismo guztiak eta gure indar guztiak horretara jarri behar ditugu. Berriztagarriak aldean neurrian hori ez da nahikoa izango, eta beste energia modu batzuk bilatu beharko ditugu, eta tartean, naiz eta ez dugun oraindikan nahikoa, noski hidrogenoa sartu beharko dugu gasen tutuetan, eta biogasa ere badaukagu almena ez ikaragarria, baino badugu erabili dezagun. Beraz, ditugun mekanismo guztiak jarri behar ditugu. Eta Gipuzkoatik mugitu gabe, Foru Aldundiak 420.000 euro bideratuko ditu ibaietako animalien bizitza babesteko adi. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Europar Batasunak batera finantzatutako proiektu handatza arrainak babesteko proiektu hau eta horretarako oztopoak kenduko dira arrain espezie migrazioa eta igarotzea errezteko ibilbide osoan zehar. Gipuzkoan 750 presa aurkitzen dira eta Gipuzkoako Aldundia 228 oztoporen gainean jardungo da. Gaurkoan gurean izan dugu Arkaitz Antizar Komisiones Obreras sindikatuko kidea lehen esan bezala eta KPIaren igoerak dakartzan ondorioei buruz aritu da. Horrez gain, mobilizatzeko unea dela esan du entzun. Kalkulun arabera, estatu mailan 15-16 milioi langile daude oraindik beraien lan baldintzak eguneratu gabe. Euskal Autonomia Erkidegora jotzen badugu, zifra hori eren batean edo kokatuko genuke. Euneko lan harremanen kontseiun datun arabera, azkeneko datuk ekainekok dira, eta horren arabera euneko 32, Euskal Autonomia Erkidegoko langileen euneko 32 dauzka bere lan baldintzak eguneratuta. Horrek esan nahi du, euneko 75 baino gehiago, euneko 78 eguneratzeko dauzkala. Orduan, horrek erosa almenan izugarrizko inpakto zuzena dauke. Eta gainera, orain horregatik esaten nun lehenengo galderan mobilizatzeko unea dela, mobilizatzeko bai sektoretan, bai arazoak dauzketen enpresetan, eta adibideak hor dauzkagu. Bai metala Araba eta Bizkaian, etxez-etxeko laguntza Bizkaian, garbiketako sektorea Araban eta Bizkaian, edo enpresa konkretu batzun kasu, adibidez Loiuko aeroportun AENA edo Boloteako lankideak,
edo aste honetan jakin dugu BM Shop edo superberriak supermerkatu dendak Araban eta Bizkaian greba mugagabera dijostela. Orduan, KPIa bermatzeko mobilizazioa eta borroka sindikala beharrezkoa da. Hasieran esan dut, ekonomia gerra batean gaudela, egoera ezoikoa da, eta Eusko Jaurlaritzak momentu honetan ezin do beste alde batera begiratu eta esan hau arazo bat dela enpresa eta langileen arteko arazo bat, enpresa pribatuetan edo mundu ekonomia pribatuan ematen dena, eta ni beste gauza batzuk arautzera mugatzen naizela, ez. Hemen Eusko Jaurlaritzak parte hartu behar do, bai, enpresekin ez dauka arazorik biltzeko, baina baita beste mailaren beste aldearekin egon behar da, langileekin eta langileen ordezkaria garen sindikatuekin bildu behar da, eta entzun zeintzuk diran gure aldarriak, ez? Eta adibidez, Arabako metalgintza sektoreko negoziazioan Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu dugu, batez ere horretarako. Sea patronala bere ez da bat ere mugitzen, bere hasierako planteamenduetatik, eta ez dugu bide ikusten hori desataskatzeko, ez, edo irtenbide bat bilatzeko. Eta orduan, uste hemen Eusko Jaurlaritzak batez ere arazo global bat bihurtzen delako. Ekonomiak guztion poltsikoan eragin zuzena dauke, eta azkenen herrian eragin zuzena dauka. Beste gai bati helduta argindar merkatuetan esku hartzeko neurriak zehazten doaz. Europan irailaren 30ean dute energia ministroen goi bilera egitekoa erabakiak hartzen hasteko eta horretarako negoziazioen oinarri izango da gaur eguerdian Europako batzordeak xehetasun gehiagoz aurkeztu duen proposamena. Puntako orduetan argindar gastua 5% txikitzeko neurriak eskatu dizkie Bruselak gobernuei. Elektrizitate eta hidrokarburo konpainien aparteko irabaziak zergapetzea proposatu du Europako batzordeak eta kalkulatu du horien bitartez 140.000 milioi euro bil daitezkeela. Gasa erabiltzen ez duten argindar enpresen eta petrolio konpainien gehiegizko irabaziak zergapetzeko eskatu du batzordeak eta derrigorrezkoa egin nahi du puntako orduetan argindar kontsumoa 5% txikitzea. Ahora no sigo. In these times, profits must be shared and channeled to those who need it most. And overall, our proposal will raise more than 140 billion euros for member states to Energiaren prezioa mugatzeaz, Espainiako Kongresuak tramitera onartu du Bart bankuei eta energia konpainiei zerga berriak esartzea. EAJak eta EH Bilduk tramitazioa babestu dute, baina Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan aplikatzeko akordio bat eskatu dute. Are gehiago, bestela jeltzaleek bide legaletik zerga atzera botatzeko aukeraz ohartarazi dute. Aitor Esteban. Hemen konzertazioa egin behar da. Azken baten hainbeste enpresa, energia arloan, elektrizitatean eta Euskadin dagoz. Eta diruarek Euskaldunenak izan behar dira. Madrilek ezin dauz berarentzat eskatu. Orduan hori konkordatu egin beharko da. Eta oraindik ez dago holangorik legean. Badago borondate ona, gobernuak esaten dagoan lez, baina ondino ezer zehaztu barik, horretan jardungo dugu urrengo gunetan. Ordea EH Bilduk deitu duenez, zergek sektore horietan diru oso gutxi biltzea bilatzen dute. Mertxe Aizpurua.
printzipioz ontzat ematen dugula tramitazioa, gaur parlamentuan egingo den tramitazio horri, baietza emango diogu, baina badaude hainbat gauza aldatu behar direnak eta besteak beste kompetentzien kontua da. Gure esparruan geratu behar diren tramitazioak han Euskal Herrian kokatu behar dira, bai Nafarroan, bai Elkarte Autonomoan, Euskal Elkarte Autonomoan, eta hori da, urraketa kompetentziala ematen den bitartean, guk ezin dugu eman baiezkoa horrelako normatiba bateri, espero dugu tramitazioan hori aldatuko dela, eta esan bezala gaur baiezkoa emango diogu, tramitazioa martxan jarri ahal izateko, baina honek ez du esan nahi, gauzak ez badira aldatzen gure baietza izango duenik. Eta lehen aipatu bezala, gaurko magazinean Alaitz Argandoña eta Jonan egon dira Leire Regadas lankidearekin solasean, energetika handiei zergak esartzearen inguruan mintzatu dira, Adi. Bai, hor gauza ezberdinak daude eta batzuk pixa kontraesankorrak ere badira, ez? Gauza bat hiruaren prezioa igotzea eta horrek eduki ditzaken ondorioak zein diran. Alegia, inflazio hori aurre egiteko dirua garestitzea, nola, horrek nori eragiten dian, zenbat, eta nola, ez da, iruditzen zait hori dela parte bat. Beste bada, energetika handiei eta nola baiteko zerga, irabazien gaineko zerga batzuk, eta bar jartzea. Ni hor oso tentuz eta kontu zibiliko netzake balorazioak egiteko orduan. Zeren hori da gauzat, izan barko lukena oso naturala, hasteko. Alegia, programan hasien, debatean hasien, etzein bali dugu, hor eskubide, oinarrezko eskubide batzuk daudela energiaren atzean, nolabait, eskubide horien gainean zerga batzuk esartzea hortik etekinak ateratzen dituztenei, iruditzen zait munduko gauzarik naturalena eta normalena. Errespetu guztiarekin, baina ikustea Espainiako ezkerreko presidente orde bat txalotzen horrela eroa bezala neurri hori, esatezu, norabide egokian hartutako neurri bat izan daiteke, baina ez ezagun pentsa eskuzabaltasun ikaragarri batez egindako zerbait dela. Horrek izan barko luke normala. Eta bigarrena, nik bentzan nire ikuspuntutik, soluzio ez dago etekin pile bat irabazten dituenak pixka bat gutxiago irabaztea. Dago, etekin horiek, nire ustez, agian oso erradikala izango da, etekin horiek anulatzea. Eta erabaki behar dena da, ze gauzekin ezin den negozia egin. Eta hori da, Europar Batasunaren gandik, nik espero edan azkeneko neurria. Bitartean, hor hartzen diren erabaki horiek, indar harremanera bera eta ongi etorriak izango dira guztiak. Nire ustez, nik uste, horren kontra ez da jarri behar. Baina ez dezagun burua galdu oraindik ere hemen, eta Europan eta Europar Batasunean, jendearen eskubide energetikoen kontura, ikaragarrizko negozio egiten duten enpresak daude. Lan gatazketara salto, Bizkaiko metalgintzako negoziazio mailaren 11. bileran patronalak 3,25 soldata igoera proposatu du, eta ELA eta LAB sindikatuentzat baina urria da. Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazio mailaren 11. bileran, ELA eta LAB sindikatuek salatu dutenez, FEBEN patronalak Bizkaiko metaleko langileak pobretzen aldeko apustua egiten jarraitzen du. Hala ere, patronalak bestelako proposamena mahai gainean jarri du, 3,25 soldata igoeralekia. ELAk printzauar bidez adierazitakoaren arabera, aurreko proposamenarekin alderatuta, 0,5 soldata igoera txikia da hori. Horrez gain, LABek ohartarazi duenez, proposamen horrek oraindik ez die sektoreko langilei erosteko ahalmena bermatzen. Ekaineko mobilizazioen ostean, patronalak erosmen ahalmena bermatzen ez duen planteamentua ipini du mahai gainean. Gainera, bere planteamentu atzerakoiak mantentzen ditu. FEBENek langileak mobilizatzera bultzatzen gaitu. Izan ere, sindikatuen ustez, patronalak negoziazioa blokeatzen ari da. Irailaren 26an berriro bilduko dira, baina sindikatuek aurreratu dutenez, FEBEN patronalak negoziazioa blokeatzen jarraituz gero, grebak eta mobilizazioak aurreikusten dituzte ELAk zein LABek.
Irailerako utzi zuten auzia, baina ikasturte berriaren hasieran ere kale 0-3 zikloko hezitzaileen lan gatazkak trabatuta segitzen du iaztik esatzera ez aurrera, eta Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentua ez da gai izan langileak asebeteko dituen konponbide bat bilatzeko. Iragan maiatzean greba mugagabeari lotu zitzaizkion hezitzaileak eta dozenaka eskola ixtea lortu zuten 60 egunez. Ekainean bertan behera utzi behar izan zuten lan egiteari ikasturte amaierak behartuta, baina horrek ez du esan nahi giroa baretu denik edo gatazka konpontzeko bidean denik. Eider Garde 0-3 zikloko hezitzaileen plataformako kidea gurean izan da eguerdian Leire Regadas lankideak gidatutako magazinean entzun. Eta gezatatu behar dugu, Nafarrara joko dugu, izan ere ikasturte berriarekin badera, Nafarrako haurreskoletako langilek protesta berriak aurre ikusi dituztelako, 0-3 plataformaken zuzen ere, hainbat eskolatan greba zutenean, baino baldintza okerragoak topatu dituztela adierazi dutelako. Eta eskatzen dutena, ratioen jaitziera, eta baldintza duinak hain zuzen ere. Eider Garde, agurtuko dugu, pantailaren beste alboan, 0-3 plataformako bozera maila da, eguerdi Eider. Eguerdion, bai. Bueno, kurtsoa dagoeneko hasita, zein egoeratan hasi duzue? Bueno, zu gaurreratu bezala, hasi bukatu genuena baino okerrago, ez? Azkenean ikasturteak aberan COVID laguntza genuen, eta aurten kurso hasieran horrelako laguntza pedagogikoa eskaini zaigu COVID-arekin parekatzen dana, baina COVID-ak kendu dute, ez? Orduan, greban hasi ginenean bezala gaude, ez baldintza berdinetan, eta batzuk okerrago, ez? Izan ere, haurreskola txikiek ez dutelako jasoko laguntzarik, ez? Ratioi dagokionean, zein ratioetan mugitzen ari zarete momentu honetan? Europak gomendatzen dituen bikoitzak dauzkagu Nafarroan. Kasu honetan 0-1 urte bitarteko 8 haur hezitzaile bakarrarentzat, 1-2 urte tarteko aurren 12 haurrentzako beste hezitzaile bat, eta 2-3 urte bitarteko 16 haurrentzako beste hezitzaile bakar bat. Europako azkeneko txostenak haurreskolen inguruan eta haurrezkuntza orokorraren inguruan gure ratioen erdiak gomendatzen ditu kalitatezko zerbitzu bat eman dadin. Dena den, Nafarroako gobernuak aipatu du, ez? Aldaketak etorriko direla, soldata igoerak izango dituzuela, ratioen jaitziera ere iragarri du, baina zuek ez zaudete oso konbentzituta, ezta? Ez, 3 minutuko laguntza bati Nafar gobernuak ratio jaitxiera deitzen dio, eta hori ez da gu adibidez, 60 haur inguru daude nire aurreskolan, nik lan egiten dudan aurreskolan, eta 4 orduko laguntza bat eman digute. Kalkulatu zenbat minutu eman dezakegun kalitatezko zerbitzu bat, ez, kasu honetan, edo kalitatezko arreta bat, ez. Ez da nahikoa, Nafar gobernua itxututa dago beraien politiken publizitatearekin, eta oraindik ere ez dira etorri aurreskoletara ikustera ze zailtasun ditugun horrelako ratioetan lan egiteko, ez. Ez dira esola, eta egia da orain arte hainbat legegintzalditan zehar, hauteskunde garaian oso modu erraxean ateratzen zen gai bat izan garela, ez, baina nolabait haserretu garen arte eta haserretu baino kalera atera garen arte, ez dute ezer azaldu, ez. Soldata igoera egon badago, irail honetan, beti ere udalek ebazpena aplikatu nahi badute, ze ez da derrigorrezkoa, eta 1.069 eurotik 1.167 eurora pasatzen gara, jarraitzen dugu prekarioan bizitzen. Eider, orduan hemendik aurrera, ez dakit entzuten duzun? Bai, Eider, orduan hemendik aurrera, mobilizazioak mahai gainean dituzuela aipatu izan duzue, baina aurrekontuak ere aipatu dituzu, ez? Itxaropen giza, zer etorri daiteke hemendik aurrera, zer espero duzue? Bai, gu bere garaian maiatza bukaeran parlamentuan egon ginen, nolabait aurrekontu mailan zenbatekoa izango litzateken aurrekontu egoki bat 0-3 duin bat eskaini izateko Nafarroan, datu horiek eta lan hori guk egin genuen plataformatik politikariek oraindik zenbatekoa kalkulatzeko gai izan ez zirelako. Guk eskaini genien lan hori
eginda eman genien lana, eta orain iristen da momentua non politikariek beraien jokoan hasiko diren, eta aurrekontuak erabakiko diren. Ez guk eragin nahi dugu aurrekontu proiektuan, horrela adierazi diogu gobernuari, baina antza denez ez dute inolako intentziorik aurtengo ikasturte honetan eragiteko, moldaketarik egiteko. Beraiek azaltzen ari direna da 23-24 ikasturterako, hau da 23ko aurrekontuetan eragitea, baina irailetik aurrera, irailetik abendura bitartean, eta guk aldarrikatzen ari garen hona da urtarriletik eman daitezela aldaketa horiek. Jarraituko dugu gaiaren jarraipena. Eider Garde, mila esker gurean izateagatik. Mila esker zuei ahotsa jartzeagatik. Eta hezkuntzaz, Eusko Jaurlaritzak publiko egin du hezkuntza legearen aurreproiektuaren lehen zirriborroa. Hor, hezkuntzak doakoa izan beharko duela agindu dute, eta udal hezkuntza kontseiluak sortuko dituzte ikasleak eskolatzeko irizpideen inguruan kontsulta egiteko. Apirilean jarri zizkioten Eusko Legebiltzarreko 4 alderdi nagusiek hezkuntza legea ontzeko oinarriak Eusko Jaurlaritzari, eta gaur plazaratu dute hori oinarri hartuta Eusko Jaurlaritzak ondu duen hezkuntza legearen aurreproiektuaren lehen zirriborroa. Behin ekarpenak jasota, Gobernu Kontseiluan onartuko dute aurreproiektua, eta handik Eusko Legebiltzarrera bidaliko dute prozedurak aurrera jarrai dezan. Ikaslearen irtera profila, derrigorrezko bigarren hezkuntza bukatu eta gero, baita ere ikusi beharrekoa, da ikastetxe bakoitzak legez egin beharrekoa, alegia hizkuntz proiektua. Ikastetxe bakoitzak eduki beharko du bere hizkuntz proiektua erantzun alizateko bere gizarteak duen errealitateari, gero irtera profil hori bete alizateko. Euskal Herriko Unibertsitateko hasiera ekitaldian egin ditu adierazpenok Bildarratzek. Bertan, ELA eta LAB sindikatuek bakoitzak bere aldetik protesta egin dute adierazteko Eusko Jaurlaritzak ez duela behar besteko inbertsioa egiten kalitatezko unibertsitatea bermatzeko. Euskal Herriko Unibertsitateak 2022-2023 ikasturtearen hasierako ekitaldia egin du Bizkaia aretoan, eta hura hasi aurretik ELA zein LAB sindikatuek protesta egin dute bakoitzak beraldetik. Izan ere, sindikatuek salatu dutenez, Eusko Jaurlaritzak ez du behar besteko inbertsio egiten kalitatezko unibertsitatea bermatzeko. Eta hemen ez daukagu dirurik ezartako. Hoi bezala aldarrikatzea, unibertsitate publikoak ez duela jasotzen elkarte autonomo honetako erakundetatik beharko luken finantziazio nahikoa. Jaurlaritzaren finantziazio gabezi hori unibertsitatean zuzenean eragiten diela ikasle, irakasle edota gizarte osoari adierazi duelak. Euskal Jaurlaritzak finantziazioa ez du finantziazio sufizientia ematen, kalitatezko unibertsitate bat izateko, eta hori pairatzen du ditu ikasleak, pairatzen dute langileak, eta pairatzen du gizarte osoa. Ez duelako, eman behar duten ondorioak ematen. Horrez gain, LABek ohartarazi duenez, inbertsio falta hori dela eta EHuk plantilla urria du, langileek soldata eskasa dute eta ganorazko ikerkuntzak egiteko zailtasunak daude. Hain zuzen ere, horrek eramaten gaitu gauden egoera honetara. Plantilla eskasa dugulako azatapen mailan eta soldata eskasekin hiri eta bestelakoetan, eta bestetik, inkluso proiektuak eta ikerkuntza ganoraz garatzeko zailtasunak sortzen dituela. Bien bitartean, EHuren hasierako ekitaldian, Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak nabarmendu du, EHuk egindako lanak gizarteak bizi duen ziurgabetasun eta segurtasunik ezaren agertokian. Unibertsitatearen jarrera eta erantzuna bikaina izan da. Gizartearen kezka nagusiekin bat egin duzue. Bestalde, Jaurlaritzako lehendakariak iragarri du unibertsitate sistemaren 2023-2026 aldirako plana. Euskal gizarteari eta Europako gizarteari unibertsitate zerbitzua bermatzea, unibertsitatearen balio soziala
ekartzea eta ikustaraztea, eta inor atzean ez uztea. Eta Ipar Euskal Herrira begira, Frantziako Hezkuntza Ministerioan bilkura egin dute gaur arratsaldean Euskal Erakunde Publikoko ordezkariek eta Ipar Euskal Herriko parlamentariek euskarazko irakaskuntzaren garapena aipatzeko. Inpresio onarekin atera dira Euskararen Erakunde Publikoko ordezkariak eta baita ere Ipar Euskal Herriko parlamentariak. Bi gai nagusi zituzten aipatzeko euskara hutsean ari diren ikasgelen irekitzea, sare publiko eta pribatuan, eta azterketak euskaraz egiteko eskubidea. Funtsezko emaitzarik gabe atera badira ere, ordu eta erdiko bilkura biziki giro honean iragandela eta jarrera aldaketa bat sumatu dutela esan du Antxon Kurrutxarri EEPko lehendakariak. Horrela harritu zen atzo gurean Euskararen Erakunde Publikoko presidentea. Bihar lehenik behar dugu administrazio berriaren ezagutza egin. Egan nahi du, hor Blanquer ministroaren administrazioa joan da, parte batez bederen, eta hor dugu itxura guzen arabera ikusiz udauntan Pap Endiai hau da eskunde ministro berria ikusiz nolako eleetan bederen nolako idekitzea erakutsi duen, hor badugu lehen entsaio bat, eta entsaio hortan baitugu bigai nagusi, bata da azterketena, eta bigarrena da murgiltzearena, murgiltze sistemarena. Ez da sehaskaren eredua, baina murgiltzea eskola publikoetan eta pribatu katolikoetan. Errioxako eta Arabako mahastien arteko gatazka okerrera joan da. Adi, Nerea Garzia lankideak azalduko baitigu auzia. Ardoaren gatazkak ez du etenik Errioxaren eta Arabako Errioxaren artean. Arabako mahaztiek aurrera pauso handia eman dute azken hilabetetan eta jatorri zen berriaren proposamena Europako batasunera eraman dute. Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak araño ailegatzeko bidea erraztu dute. Gaur-gaurkoz Eusko Jaurlaritzaren behin-behineko baimen bat baizik ez dute behar Errioxa jatorri zena utzi nahi dutenek zor marka berria biarazteko. Hala ere, ez da baimen hori iritzi oraindik. Abra Arabako Errioxako upeltegien elkartean badira 15 bat upategi urrats hori egiteko prest. Bitartean Errioxako kontseiluak adierazi zuenez, ahalduen guztia egingo du proposamen hori oztopatzeko, eta hala izan da. Hasieran Errioxak upategien esklusibotasuna exigitu zuen, orain berriz mahaztiena ere eskatu du araudia aldatuz. No parece que esta medida que van a aprobar la vayan a aplicar a la denominación cava, sino que es una medida exclusivamente restrictiva que pretende desanimar a aquellos que quieran incorporarse a la denominación viñedos de Álava. Sin embargo, hay cada vez más voces dentro de la denominación, tanto en Rioja Alavesa como en la Comunidad de La Rioja, que demandan que el Consejo Regulador se mueva, que demandan una diferenciación. El Consejo Regulador no va a poder hacer oídos sordos siempre a esta demanda cada vez más mayoritaria. Gauzak horrela ikusteko dago Errioxako kontseiluak araudian egindako aldaketak nola eragingo duen zor marka berriaren prozesuan. Esklusibotasun hori mahaztietara zabaldu denez, orain mahaztizainak bi zigiluen artean aukeratzeko egoeran jarri ditu. Gatazkaren erdian baina bada festarako aitzakiarik. Arabako Errioxako mahats bilketaren festak 27. edizioa beteko du igande honetan Lantziegon Araban. Pandemiaren ondorioz 2 urte ospatu ezin izan ostean mahats bilketaren 27. edizioa bueltan da. Egitaraua igande goizeko 10:00 hasiko da, hainbat dantza taldek egingo duten erakustaldiaren eskutik eta arratsaldera arte luzatuko da. Pregoia Eneko eta Iker Pou anaiek irakurriko dute goizeko 11:00 eta ondoren mahats zapaltzeari ekingo zaio. Eskualdeko udalerri bakoitzeko ordezkariek mahats zazki txikibana uztu ondoren. Hortik aterako da zuzenean urteko lehenengo multzoa. Esta localidad de Rioja Alavesa, que se va a convertir este domingo en su mayor escaparate para nuestros vinos y sobre todo para nuestros trabajos o el trabajo, para poner en valor el trabajo de nuestros viticultores, de nuestras viticultoras y de los bodegueros del sector.
Matzbilketaren jaialdia 1984an sortu zen, kuadrillako bizilagunen interesak bultzatuta, beren produktu sozial eta ekonomiko adierazgarrienari, hau da, ardoari, behar besteko jaialdia emateko. Pantailak Euskaraz plataformako bozeramailea da Alex Aginagalde eta berarekin aztertu dugu eguerdiko magazinean Euskarak pantailetan bizi duen egoera. Donostiako zinemalditik hasita Euskal Herriko zinemen telebisten eta streaming plataformen argazkiarekin jarraituz. Egoera iraultzeko euskal instituzioen implikazioa beharrezkoa dela nabarmendu du entzun. Ostiralean emango zaio hasiera Donostiako zinemaldiari eta kultur ekitaldi honetan euskarak duen presentziaren inguruko datuak bildu ditu Pantailak Euskaraz plataformak. Alex Aginagalde, plataformako kidea, agurtuko dugu. Eguerdion, Alex. Eguerdion. Zinemaldian orotara ia 600 emanaldi, 573 hain zuzen ere, guztira, baina horietatik zenbat euskaraz eta zenbat euskarazko azpidatziekin? Bueno, jatorrizko bertsioa euskaraz dutenak 5 izango dira, beste 11 izango dira jatorrizko bertsioa elebiduna edo 3 eleduna dutenak, eta euskarazko azpidatziekin beste 37. Beraz, orotara ia 600 emanalditik 110 inguru izango dira euskarazkoak edo euskaraz azpidatziak. 110ko eskaintza hori, Donostiako zinemaldian, daukan sona eta garrantziari helduta, zenolako irakurketa egiten duzu argazki horretaz? Bueno, egia esan, diru publikoz finantzatzen den horrelako ekitaldi batean, gaina Euskal Herrian ospatzen den ikusentzunezko ekitaldi nagusia izanik, guk uste dugu ez dela onargarria bizkuntza ofizialen arteko berdintasuna ez bermatzea eta euskaldunok horrela diskriminatuak izatea. Esan barra dago, zuek aspaldian zalatzen ari zaretela, zinemaldia adibide bat, lagin bat baino ez dela, Euskal Herriko zinemetan, telebista publikoetan edo eta streaming plataformetako balantzea beretsua delako, ez da? Hori da, esan dugu zinemaldian 110koa dela euskararen presentzia, baina Euskal Herriko zinemaretoetan urtean zehar dauden emanaldi guztietatik 100 soilik dira euskeraz, edota telebista analogikoaz ari gerala 50 kate inguru ditugu, eta horietatik euskeraz ETB bat, ETB 3 eta 11 telebista besterik ez ditugu. Zorionez eskualde batzuetan euskerazko tokiko telebistak ere badaude, baina gutxi gora bera 106koa da euskararen presentzia telebistetan, eta horrez gain streaming plataformetan, naiz eta azken urtean aurrera pauso batzu lortu ditugun herri ekimenaren eta herritarren bultzari esker, oraindik ere streaming plataformetako eskaintzaren 0,1 ere ez da euskerazkoa. Orduan egoera benetan kezkagarria da. Eta egoera guzti honen aurrean euskal erakundek zer egin dezakete edo zer egin beharko lukete egoera irautzeko? Bueno, guk uste dugu beraien esku dagoela alde batetik hizkuntza irizpideak ezartzea zinemaldietan eta horrelako ekitaldi publikoak egiten direnean, hizkuntza eskubideen arteko oreka bermatzeko, eta bestetik euskal ikusentzunezkoen legea eta euskal zinemaren legea onartzea esate baterako, pauso handia litzateke lege horietan euskeraren hizkuntza eskubideak, euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzea legez lotu daitekelako. Horixe, Pantailak Euskarazetik egiten duzuen enplazamendu hori, euskal instituzioei, bien bitartean elkarretaratzea ditu duzue, ostiralerako zinemaldia hasten den egun bererako Donostiako kursal parean. Hori da, ostiralean, 7:00 zinemaldia Euskal Herrian ospatzen den ikusentzunezkoetako zita nagusia da. Bere inaugurazio ekitaldira Euskal Herriko eta Espainiar Estatuko kulturarloko arduradun nagusiak etortzen dira. Eta hau dela eta aprobetxatu dugu kontzentrazio bat deitzeko, Pantailak Euskaraz gure eskubidea lelopean, orokorrean ez bakarrik zinemaldian, baizik eta zinemetan, telebistan eta plataformetan euskarak duen egoera kaskarraren aurrean protesta egiteko eta erakundeei egoera aldatzeko pausoak eskatzeko. Ederto, Alex Aginagalde, Pantailak Euskaraz plataformako kidea, eskerrik asko gurean izategatik. Eskerrik asko zuei, agur.
Nafarroara goaz bueltan orain, Nafarroa erdialde eta hegoalde zabalean, erromatarrek ager baskonum deitu zuten eremuan alegia euskarari, auspo berria eman nahi dion mugimendua da agerraldia eta orain topaketa batzuk antolatu dituzte Azkoienen azaroaren bostean. Azaroaren bostean denak Azkoienera. Azaroaren bostean, Azkoienen elkartuko garela agerreko euskaldun eta euskaltzale guztiak. Hausnartzeko euskaren alde egin behar dugun norabideaz. Egitarago para egongo da, goizean egongo dira tailerrak, pixkate haizeak esan duen moduan, gogoeta estrategiko bat emateko, eta ikusteko zinten euskararen etorkizuna zonaldean, gutxinez guztion artean adostasun batzutara iristeko eta elkarrekin batera jotzeko. Goizean tailerrak egongo dira, gero herri bazkari bat, gero arratsaldean pilota partidua eta amaitzeko kontzertu. Egongo da itzulpengintza zerbitzu bat, egongo da ere aita eta mentzako ludoteka zerbitzua, beraien parte hartu alizateko, eta egun polita izango. Euskara plazerarekin uste baino gehiago garelako lelopean, irailaren 19tik 25 ospatuko da Mintzalasai festivala Baionan Angelun eta Biarritzen. 7 egunez 54 aktivitatez gozatzeko aukera eskainiko du Mintzalasai festivalak, tailerrak, jokoak, ipuin kontaketak, formakuntzak, mintzaldiak edota dokumental emankizunak izango dira bertan. Guk bizitzen dugu edo gure asmo xumea da arnaz gune txiki bat proposatzea euskarari. Eremu urbano untan ez da beti erresa euskara praktikatzeko guneak atximaitea. Eta gure helburuetako bat da justuki pixkat azpimarratzea edo argitan ezartzea gaur egun jadanik ugabe ere egiten diren gauzak euskaraz erakustea. Eta bukatzeko gogoratu irailaren 15ean, hasiko dela musika zuzenean saioaren denboraldi berria honakoa, 6. denboraldia izango da eta aurtengorako ere gauza ederrak prestatzen ari dira Euskal Herriko entsegu lokaletako soinu banda izateko asmoz. Bihartik aurrera gaueko 10etan musika zuzenean saioa ikusteko aukera izango da Hamaika telebistan sareetan berriz, hamaika.eus atari digitalean eta sare sozialetan. Urteko egunek luzenetan, enarakarriketan, ta nire agenda ez du nola gozada inbeste argi eder. Buruan milaka egin behar, baina hoi kanpoan kistoen nahi notzaten du, ez nazatena deitu niri alfer. Denbora nahiaia, gogorik utxi baina, jarri pare bat kaina, biarekin leiken, gogoak nahiaia, denbora utxi baina, gaitzakia bikaina. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Jota Martinaren mailu honen zarata kantuarekin utziko zaituztegu gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian bihar arte. Esango digute zarela inor, ez dela posible eta egoteko hor, etxaiari hartu ez eskua jator, promesaren ostean miseria dator. Urtzin giratxuan garaiak ere bai, zurik ez dago baina eguren onai, egunak jaten dira urrengoaren zai, hau eman digute baina ez dune.